Pantailak euskarazen lanari esker, orain urte gutxi pentsa ezina zen aurkeztera gatoz. Astero, euskaraz esainatzen diren eduki nabarmenen bideo bat osatuko dugu sarean zabaltzeko. Zinema aretoetara joatearen garrantzia azpimarratu nahi dugu eta horrekin batera gogorarazi Negu Hurbilak, Bizkarsoro, Museoaren Zaindariak eta Patrick pelikulak dauzkazuela ikusgai euskaraz zinema aretoetan. Goazen asteko esainaldi nabarmenekin. Avatar, azken aire maixua. Euskaraz azpidatzia egoteaz gain, bikoiztaile euskaldunen elkarteak bikoiztutako bertsio bikaina ere topatuko duzue. Netflixen dagoen 8 atalez osaturiko miniserie hau, animaziozko telesail ezagunaren hezurraragizko moldaketa da, abentura eta fantasia uztartzen dituena. 100 urteko gerra baten ostean suntsitua izan den mundu batean girotzen da. Gerra horretan, pertsona batzuk 4 elementuetako bat menderatzeko gaitasuna daukate. Ura, lurra, sua edo airea. Laurak menderatzen dituen bakarra gure protagonista Ang Avatarra izango da. Gose jokoak saga arrakastatsuaren film berriena ere euskeraz goza dezakezue. The Hunger Games film seriaren 5. eta azken zatia da, eta 2012ko The Hunger Games filmaren aurrekari gisa balio du. Aktore ezagunez josia, Euphoria telesaileko Hunter Schafer adibidez, edota Game of Thrones telesailean Tyrion Lannister gorpuzten zuer Peter Dinklage besteak beste. Primeraneko eduki pare bat ere nabarmenduko ditugu noski. Jon Arretxe idazlearen eleberrietan oinarritutako Ture detektibearen telesaila osorik daukazue ikusgai, eta bestetik gomendio bat, Kolapsoa telesaila. Euskeraz bikoiztua eta azpiritulatua. 8 atal dituen miniserie paregabea da, eta kapitulu horietako bakoitza sekuentzia plano bakar batean grabatua dago. Hasieran ezagutzen ez dugun gertaera konkretu batek, gizartearen erabateko kolapsoa eragin du. 8 gertaera independente dira, kolapsoa eragin duen gertaeratik egun desberdinetan kokatuak. Bakoitza denbora errealean grabaturiko emozioen errusiar mendiba da, non abentura, akzioa, drama eta larritasuna lehen pertsonan eta ekintzen barnean egongo bazina bezala biziko dituzun. Larrigarria eta frenetikoa da, aparta. Honakoak izan dira asteko euskerazko esainaldi nabarmenenak, baina gogoratu zernonikusi.eus webgunean zehatz-mehatz dauzkazuela sailkatuak asteko esainaldi guztiak.